planet blah. Blah, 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 blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Euriaren zain egon gara eta orain kolpetik etorri da. Kinka podcasta duzu hau eta ohi bezala lehenik eta behin goiburu nagusiak. Energia kontsumoa jaitsi egin zenia zego Euskal Herrian. Gas naturalaren erabilera apaldu zen gehien, 23%. Argindarraren kontsumoa 3% jaitsi zen, eta erregaiena 5%. Horri lotuta, Europako Batasuneko argindar sektoreak ia 20% gutxitu ditu CO2 emisioak. Lehen aldiz argindar gehiago ekoitzi dute eolikoak eta fotovoltaikoak. Eolikoak 18% ekoitzi du. Fotovoltaikoak 9%. Europarlamentuak bide eman dio natura leheneratzeko araudiari. 2023rako itsas eremuen 20% leheneratzeko arau sorta onartu du. Araudiaren zenbait muga kritikatu arren mugarritzat jo dute zenbait alde ekologistako ekintzaileek. Urdaibaiko Guggenheim proiektuak arazo larriak ekar ditzakela esan du Espainiako kultura ministroak. Ingurumenaren eta hirigintzaren ikuspegitik arazoak sor ditzake Ernest Urtasunen ustez. Edo nola ere, adierazi du erabakia euskal erakundei dagokiela. Nafarroako gobernuak forestaldiaren goi-tentsioko linearen kontra egin du. Maria Txibite buru duen gobernuak errekerimendu bat aurkeztu du egitasmoaren kontra. Proiektuan 400 kilovolteko 4 linea egitea aurre ikusi dute, Aragoineko itzitako energia Bizkairaino eramateko. Arabako landa eremua industrializatzearen aurka borrokatuko dira Araba Bizirik eta Uaga sindikatua. Adierazi dute energia enpresa batzuk Arabako birikak esplotatzen ari direla. Martxoaren 23rako protestara deitu dute. Horiek azken 2 asteotako lerroburuak eta jarraian eduki nagusiak. Gaurkoan traktoreen erritmora. Gaur Kinka podcastean, laborarien protesta, traktoreak baino gehiago. Kaixo, Li, zer moduz? Ondo nagore, eta zu, zer moduz? Ni ere ondo. Pozten naiz, ea, zer termino ekarri duzu gaurkoan? Gaurkoan termino berri xamar bat ekarri dut. Bai, ze ondo, zein da? Klima dieta edo klimateria dieta. Berri xamarra ez dakit, baina nik behintzat ez nuen ezagutzen. Ea, azaldu zer den nagore? Elikagai ekoizpenaren eta kontsumoaren ingurumen inpaktua apaldu nahi duen dieta da, klima dieta edo klimaterian dieta, hau da, klima larrialdiari aurre egin eta jasangarritasuna sustatu asmo duena. Ea, beste era batera esan da orduan, gu zaintzeko eta aldi berean ingurumena zaintzeko balio duen dieta da? Horixe da bai, eta elikagaiak ekoizteko prozesuko urrats guztiak ditu kontuan. Ulertuta bai, termino berri xamarra dela esan duzulen, noiztik erabiltzen da ba? 2019an hasi zen erabiltzen Eat Lancet deituriko plataforma bateko ikertzaileek sortu zuten. Ikertzaile batzuek sortu zuten? Bai, kezkaturik zeudelako, neurriz kanpoko janari kontsumoak eragina duelako baliabide naturalen ustiapenean eta baita berotze globalaren areagotzean. Beraz, eragin hori murrizteko alternatiba bat asmatu nahi zuten? Bai, izan ere osasunaren mundu erakundearen arabera, elikagaiak ongi probesteak eta dieta jasangarriagoak izateak 12,5 gigatona inguru CO2 murriztuko lituzke. Hori zen baden gutxi gora bera ulertzeko, errepidetik bapatean
2.700 milioi autokentzeak ekarriko lukenaren pareko zerbait litzateke. Esan duzu 12,5 gigatona CO2 gutxiago. Izugarri da hori, ez? Bai, asko da bai. Eta zein dira dietaren oinarriak edo gako nagusiak behintzat inork praktikan jarri nahi badu edo... Gako nagusietako bat, nagusia ez esatearren, haragi eta esneki gutxiago kontsumitzea da, eta horren ordez, landare elikagai gehiago kontsumitzeko aholkatzen da. Hala nola, fruta askotarikoak, barazkiak, lekaleak eta abar. Ezaguna egiten zaita aholku hori bai. Asunek behatokiko kidek besteak beste behin baina gehiagotan aipatu digute. Bai, hori da, eta horrekin batera beste gako nagusi batzuk, bat, proteina alternatiboen alde egin, 2, elikagai prozesatuak alde batera utzi, eta 3, garaian garaiko eta tokian tokiko elikagaiak kontsumitu. Hurrengorako badakigu zer den eta zer biltzen duen klima dieta deiturikoak. Eskerrik asko. Errepideak, bidegurutzeak eta kaleak hartu zituzten lehenik, saltokiak eta supermerkatuak ondoren, eta horrekin guztiarekin batera fokuak eta bozgoragailuak. Mobilizatu egin dira laborariak, esnegile, gaztagile, nekazari, abeltzain, norbere erara eta norbere aldarrien buru mobilizatu egin dira. Nekaturik daude, nazkaturik, eta hala jakinarazi diote mundu osoari ere. Europako herrialde ugaritako hotsa da entzuten ari zaretena. Alemania, Frantzia, Herbereak, Lituania, Polonia, Belgika, Portugal... Ego eta ipar, mendebalde eta ekialde alderik alde zabaldu da laborarien ahotsa. Euskal Herrian ere egin dituzte mobilizazioak. Iparraldean egin zen lehena, urtarrilaren 23an. Laborariek 63 moztu zuten, Baiona parean. Hegoaldean geroxiago egin zituzten, Araban eta Nafarroan mobilizatu ziren lehenengo, Bizkaian eta Gipuzkoan jarraian. Inkaren saio honetan lehen sektorearen egoera latza barrutik bizi duten 2 lagunen testigantza biltzen saiatuko gara. Lehena, unzalu salterain Bizkaiko Euskal Herriko nekazarien elkartasuna sindikatuko kidearena. Bozera maile lanetan aritu da azken asteotako mobilizazioetan, baina aldarrietan eta eskarietan sakondu aurretik lehen sektorearen argazki orokorra azaldu du. Nik uste dut badagoela elementu emankomun bat sektore osoan gertatzen ari dara, edozein eredu produktibo izan da. Eta da, prezioak nola ere ez duela inondik inora bermatzen ditugun ekoizpenerako kostua. Eta hori da, nola errentalidade falta hori da pixka bat piztu duena mobilizazio olatu hau. Barrenean zer dago, horren barrenean dagoena da, bereziki dikadura sistema globalizatuak eta nola ere ardatz neoliberaletan ezarritakoak horre porrot egin duela. Gaur egun ja, merkatu liberal honetan eta nun ja elikaduran sartzen dire multinazional handiak eta inbertsio fondoak elikadurarekin espekulatzen, ja nola ere horrek eraman du kolapso egoera batera, eta hori horrela dan artean ez da egongo preziorik kosteak beteko dituen. Gure zuten horrela ere izaten duguna da, elikadura etara behar da, mundu mailako komertzio nola daiteko akordi betatik, elikadura ezin da izan trukeko txampon bat, gugurtzeak narematzagu hori planteatzen, eta uste dugu ja momentu honetan heldugarra momentu batera unor kolapsoa dagoela. Eta zentzu horretan alternatiba zein da, hau da, tokiko elikadura sistemak eraiki barritugu da. Tokiko barritugu elikadura sistemak eta beti gora zibergara josten nolaite ere elikadura sistema berri bat. Horretarako 3 ardatz nagusi finkatu dituzte sindikatutik bertatik. Lehena, merkataritza libreko itunei dagokiona.
Elikadura bertatik atera behar dela esan dute. Elikadura atera behar dela itun horietatik. Elikadura ezin da izan, trukeko txanpon bat, edo inteligentzia artifiziala erotuak, edo kotxe elektrikoa erotuak, eta bar, ez? Eta uste dugu hortik atera behar dela. Badakigu ez dela erreza, zeren badakigu Estatu Espainiarraren nola daiteke politika ekonomikoen ardatz bat dela, eta badakigu ere ez dela erreza izango, zen hemengo gobernuak ere, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak babesten dituelako. Eta nola daiteke uste dute elikadura izan behar dela, egon behar dela tratatu horietan, ez? Eta guk hor etxipenez ikusten dugu, Eusko Jaurlaritzak adibidez hitz egiten duenean, horre izpilu klausulak, eta izpilu klausulak esan nahi duena da, hemengo ekoizpen kondizioak eskatuko zezkiela kanpotik etorriko den produktu guztiari ere, eta ondo dago hori, baina badakigu hori beteko dutela. Baina hori beteta ere, nolabait ere, ingo duten kompetentzia izugarria izango da. Prezioen afera bildu dute bigarren puntuan. Bidezko prezioak berma daitezela eskatu dute. Duintasuna, haien hitzetan. Duintasun hori bermatzeko prezio bitartez ezinbesteko daukagu merkatu erregulatzea eta adibide bat jarriko dut. Araban momentu honetan eztabaidatzen ari dira ekoizpen volumenak murriztu ere. Badago nolaiteko estedente garrantzitsu bat ardoarena. Digaz ere, ardo pila destilatu da izan. Aurtengo kanpainan ere. Azkenean ekoizle txikia bereik ari dira esaten mazti zenbait kendu behar direla. Ez da gainera hori adibide hori hemengoa bakarra bezik ez hori azkenen urteetan Frantzian Burdeosen egiten ari dira. Hau da, askoz hobea da ekoiztea bereziki kalitatean oinarritu da deskantitatean eta bereziki barne merkatuari begira. Claro, badakigu bodega handiaketan egitena da kalitate eskasarekin asko ekoiztu eta kanpora asko bideratu eta prezioa paletan, ez? Eta hori da, merkaturi erregulatu egin behar da. Burokrazia zaritu dira 3. puntuan, eta besteak beste, Europako nekazaritza politika simplifikatzeko galdegin dute. Europako nekazaritza politikak adibidez, azkenengo urteetan planteatu diren mekanismo batzuk gu ados daude. Bereziki, itun berdea eta 2030 agendari begira jarritako neurri batzukin, ez? Baserritzen maila deitunan estrategiaren barruan planteatzen diren, eta adibidez, bai fitosanitaria eta fertilizanteak 50% murriztea 2030 urtera, antibiotikoa berdin, eta ekoizpen ekologikoen azaldera gutxienez 25% izatea. Ez gurrekin guztiz adotu, baina horrek aurrera eraman izateko, horrek aurrera eramateko azken baten jartzen diren mekanismoen praktikari izugarrizko burokrazia ekartzen dugu, eta egiten duena da, jendean nola ere, zera batatzen du, azken baten burokrazia guztia. Horre uste duguna da, simplifikatu behar direla burokraziak, konturatu behar ere gainera, arlo digitaletik ere, izugarrizko, espektrizima datula, gure ekoizpen sektorea adinen aurrera doala, hor badagoela ere bai, eta retxaliketa egiten dena, eta hor, berez, uste dugu, neurri azkarrak etorri beharko direla, eta segurazko 2022 planteatzen ari ziren zenbait elementu esartzekoak, zeratuak beharko direla izan, ez? 2022 Aldarriak eta eskariak izpidera ekarri dituzte. Orain erakundeen esku dago neurri handi batean gaiari heldu eta erantzun bat emateko ardura. Hor ikusiko dugu, azte hau izango da erabaki horra, benetan jakiteko protesta ziklo hau aurrerantza jarraituko duen edo ez. Gu ditugun berrien arabera, uste dugu gaur egongo direla ebazpenen batzuk, eta tikunekoak izango diren edo ez, baina ebazpenen batzuk egongo dira ez, eta gero baloratzen beharko ditugu. Gero hori bereziki Bruselas eta Madridera begira ez. Gero hemengo gobernui begira, badakigu, Jaurlaritza gobernu jai gaudela, hauteskundeak daudelako, eta jarri berei plazaratu duten diputazioekin batera, eta horretan eta beste, konpromiso gutxe hartzen direla, ez, eta intentzia asko. Eta, Nafar gobernuan ere, uste dut, bereziki egongo dira begira Madridera eta Bruselas bai, ez, bertako gobernuatik nola ere komplementatzeko handi planteatzen direnak. Aitor Azkarate, EH-ko kolektiboko kidearena da bigarren ahotsa. Agroekologia du balio eta bizibide. Eta injustu ere horregatik arduraz eta harriduraz behatu die azken asteotako mobilizazioei. Pues pixket ardura da, zeren guk bizi guzian eskatzen edo, pixket helburu bat lortu nahian ibili gara, eta gero batean, hemen eskatzen ziren zenbait aldarri edo, gauzagalik utzi ziguten, ez? Adibidez, pestizida edo, kimikoen hauen erabileran alde bezala edo gehiago erabiltzearen alde edo behintzat ez murriztaren alde, ez? Eta gainera, handik eta berehala, Europatia hasiera batean, horren erabilera murriztu arrazen 150-era, 2030-erako, eta bestan bera utzi zuten, ez? Eta hori izan zen, hartutako lehenbizko erabakia, ez? Eta horrexegatik pixket harrituta gelditu ginen, ez? Eta, naiz eta zenbait gaiekin ados ginen, baino beste zenbaitekin, ez? Ingurugiroko exigentzien murriztea, animalien ongizatean bertan bera uztea, eta, pixket hori da, arduraz edo pixket harriturik, ez?
Alde horretatik bereizi egin nahi izan dute, eta aldarrikatu agroindustria ez dela laborantza. Azkeneko hamarkadetan edo bertako nekazaritza eta abeltzaintza industrializatuz edo intensifikatuz gandela, ez? Ordan eskualerri mailan, ez dut errai gutxingo garenik, ez? Agroekologian lanean ari garena, baina, gehien bat bai intensifikatu da, ez? Ordan, guk EH-ko sortu zenetik argi eta garbi eta premisa zen nekazal intensibotik edo nolapaitere aldentzea, ez? Eta horrexegatik aipatzen dugu, agroekologiaranzko edo hau ez dela, agroindustria ez dela guk uste dugu laborantza, ez? Kapitalismoan gaudela eta joerak edo pixket oztara bultzatu gaituztela, ez? Ekoizpen handiak, gero mundu mailako merkatuetan saltzia, eta guk nolapaitere hitz horiekin nahi duguna da aldatu, ez? Hau da, eredu aldatu eta pixket elikadura buru jaberantz edo pixket hori da, ez? Transizio hori edo egitea. Lehen sektorearen egoeraz galdetzean etxipena dirazi du. Eta nabarmendu du batez ere gazteen artean sumatu duela. Etxikabedetuta egoin garelo gaudela, erran daiteke, eta nik uste dut horren ondorioz edo, nik uste dut, kanporatera dela edo bidetara edo karreteretara atra dela lehen sektoreko jende haunitz, ez? Orduan, nik hemendik solasten aldatu, baztaren inguruen, solasten duzu beste abeltzainekin, eta nahiko etxita, eta batez ere sumetu dutena da gaztengan, ez? Gazte haunitzek, apostu indute lehenbizko sektorean lan egitea, eta, ikusten dute zailtasun hauniz badituztela, beraien bizitza antziet erratzeko, ez? Beraindako bai apostu garbi izan da bertatik bizitzea, baina ikusten dute egunetik egunera zailtasuna kanbitzen aizetziotela, ez? Eta nik uste dut, etxipen horren gatik edo jendea bai kanporatera dela, eta, egia da ere bai denak ez garela egoera berdinan, ez? Baina orokorrean bai eragingo nuke bai. Gainerakoek bezala, EH-ko kolektiboak ere finkatu ditu aldarriak eta eskariak. 5 puntu zehaztu dituzte. Baserri txikiez eta eredu agroekologikorako trantsizioaz mintzo da lehena. EH-kotik beti borrokatu izan dugule da, pixkete industriatik edo eredu intentsiboetatik aldendu nahi hori, ez? Eta ikusten dugu, zenbait erabaki politikoetatik pixket justo kontrako erabakik hasi dituztela, ez? Naiz eta gero, polite gelditzen den, baserri txikiei edo betikoa edo, bertan ekoizten duen horiei edo lagundu bezala, ez? Horren adibide da, haragi sintetikoak direla, gero egiten diren energia berriztagarrien bakarro proiektu horiek, ez? Azken finean, nekazari da beltzainei lurrak endurik pixket intensiborantzko bide horiek hartzera, edo, Nafarroan bera, baditugu Europako beitegi handiena, ez? Esnetako beitegi handiena, ez? Eta, nik uste dut hor badirela zenbait erabaki nahiko kontrajarriak eta, guztiz kontra gaudenak, ez? Merkataritza libreko ituna eteteaz, bigarrena. Lan izan dugu, guretako oinarria dela elikadura guia betza, ez? Hau da, guk hemen ekoizten duguna, hemen saldu, ez? Baino, Claro, azten aipatu dut, ez, kapitalismoa gaude eta egia da, nahi dela nolapaitere eten hor badiren itun horiek, ez, bai Hego Amerikakin, ez, Merkosurrekin edo Zelanda Berriarekin, eten nahi da, zererantik ekasten dituzten produktuak, ez dituzte igual hemen dituzten baldintzak betetzen eta gainera zenbait kasutan ere merkeago ere etor daitezke. Baina ez dugu atzen du behar ere, guk ere mundu mailan ere, edo Europak mundu mailan ere saltzen duela eta zenbait kasutan, kasu amitzetan, herrialde horietako prezioetatik beiti, ez, hau da, dumpin edo egiten dugula, ez. Beraz, guretako egokiena izango zen nolapaitere eten itun horiek, eta guk argi eta garbi eta gure helburutan dago EH-kon, hemen ekoiztu behar dugula eta hemen saldu, ez. Beraz, guk orain arte ez dugu hitz egiten horren inguruan, baina bai eragiten digula nolapaitere abeltzain edo baserritar guztiei, ez. Burokrazia simplifikatzea, hirugarrena. Zetik urtera ikusten dugu beti zailtasun gehiago dugulenik. Beti hemen komentatzen ginen, ez? Torri zena bizket, ordenagailuak eta internet eta ematen zen lana errestuko zuela eta ikusten dugu egunetik egunera traba gehiago ditugula. Eta batez ere, zenbait adinetik egoiti, zailtasunak ditugula egokitzeko administrazioko eskaerei, ez? Nire kasuan adiz, esetako bila ditugu, egiten ditugu, ekoizpen, jogurrak, gaznak eta bar. Eta hartzen gara, adibidez, administrazioko departamentu ezberdin
berdinei datu berdinak eman behar izan hau da. Etortzen da adibidez osasun sailatik, eman behar dizkiegu trazabilitateko datu guztiak. Etortzen da zigilo ekologikoa begiratzen duenari, berari berdin. Landa ere mukoari ere bai, orduan. Ez dut ulertzen, zergatik eman behar digun datu berdinak jende ezberdinei eta horrek suposatzen duen denbora guztiarekin. Nahiko izango zen behin eman eta gero beraiek elkar banatu datuik. Eta horrelako adibide pila bat daude azpi sektore ezberdinetan, ez? Eta da nola baitere errestu edo bideoiek, eta azken finean gu, abeltzaina gara edo nekazaria gara eta gure lana lurrean dago, eta ez paperra artean, ez? Eta nola baitere hori simplifikatu beharko litzateke bai. Eta erreleboaz, prezio duinez eta lurraren babesaz, laugarrena eta bosgarrena. Ilusioa edo berpiztu behar da, ez? Ez ere, gaztengan erreleboara eman nahi balin badu, belaunaldi aldaketa bat eman behar balin badu, gazteek ilusio behar dute, baina baita ere guratxo edo adinekoek, ez? Azken finean, nik uste garrantzitsu dela ilusio hori transmititzea, ez? Guratxoak ez badute bere seme alabai ilusio hori transmititzen. Ez dut uste nekazaritzan, lanean hasiko direnik, ez? Orduan, zenbait erabaki hartu behar direz. Hau da, gazteak bertan lan egiteko lurra behar dute, argi eta garbi, lurra prezio egokietan, ze astion aipetu dizut, adibidez, energia berriztagarri inguruan makroproiektuetan, hauek alokatzen dituzte zenbait lur eta prezio altuetan, eta nekazari gazte batek edo zein nekazarik beraien aurka ezin du egin, ezin du konpetitu, ez? Orduan azken finean lurra murrizten nahi de, eta lurrik ez badugu, nekazariak ere ez du izango, ez? Badire zenbait erabaki hartu beharko liratekena, gaztean aipatzen ginen, flexibilizazioaren inguruan, prezio duinean inguruan, zen beste aldarri bat ere bai, prezioak merke dira, ikusten dugu lehen gaiak nola igotzen nahi diren, eta horrexegatik ere EH-koan erraten duguna da bertakoa erosten badugu, bertako ekoizle erosten badugu, eta bertan saldu, nola baitere bai, interpelatu behar dugun bezeroei, eta azken finean bezeroa guztio gara, eta bertan erosketak egiten baditugu, bertako produktuak erosten baditugu, prezio duinetan, nik uste dut horrek ere gazteak animatiko zituela, ez? Horregatik guztiagatik elikadura buru jabetza, jarri du helburu. Lurrarekin, berarekin, lurraldearekin, animaliekin, laborariekin eta oro har gizartearekin harreman duina izango duena. Azken finean, elikatu behar du egunero. Bai, egia da, kanpotik ekarri daitekela, baina ikusten da horrere krisi bat dagoela. Lehen gaia murrizten nahi dira, batez ere petrolioa, horrek prezioen garestitzea ekarriko du, eta nik uste dut nahita nahiez, bertan ekoizten den hori bertan konsumitu behar duko genuke ez, elikadura buru jabetza hori lortu beharko genuke, eta duintasunez ekoiztuko lukete ekoizleek, eta horretatik bizitzeko aukera izango lukete ez. Emizko pauso itamarko zen pizket desintensifikatu, da nik uste dute gaur egun herrian nekazaritza eta abeltzaintza nahiko intensifikatu dagoela, eta baita ere, bertako konsumitzaileak edo ulertu eta dagokion prezio hori edo ordaindu, ez? Azken finean ez badugu prezio duinak ekoizlei ordaintzen, astion hartzen ginen, gazteek edo ez dute etorkizunik ikusiko eta ez dira hemen bertan lanean geldituko. Kaixo berri, Zoli. Kaixo Nagore eta kaixo Gorka estudioan bai daukagu gure kolaboratzailea ere. Kaixo. Ongi etorri, Gorka. Eskerrik asko neskak, apazuek. Eta, ze aholku ekarri diguzu gaur? Hemen hiltzega ez, berrerabili edo gutxitzeko gomendioak emanez, eta gaurko gomendioa jungo da berrerabiltzeari begira. Zer berrerabiliko dugu, Gorka? Egin beharko, berrerabiltzeko gomendio orokorrean izango litzateke, izorratuta daukagun hori konpontzea, edo erabiltzen ez dugun horri, beste buelta bat ematea. Berria erosi ordez, ez da, daukaguna konpontzea, edo daukagunari bueltatxo bat ematea. Askotan gertatzen zaigu adibidez elektrogailuekin, baina neskak,
zenbat arropa daukagu armairuan, aspaldi jazten ez duguna, ez? Horre badaude datu batzuk eta esaten da daukagun arropa guztitik azken urtean eren bat edo gehiago erabiltzen ez duguna daukagula, ezta? Eta gaur pixkat armairuari begiratuko diogu. Zer egin dezakegu guzti honekin, ezta? Eta zer egin dezakegu? Bueno, esan dakoa konponketak ez, apurtu daukagun hori josi, behintzat ez utzi armairuan arropa erabili gabe, ez dakit zulotxo badaukalako, ez? Bilatu, ez dakit, nire nik lehengo garaioitako nahizelako agian, baina ez partxe polit bat, zerbait arropari, arropa konpontzeaz gain, arropari beste puntu bat emango diona. Baina ez hori bakarrik, ez? Ere bai egin dezakeguna da, erabiltzen dugun arropa hori, gaurrengo ikutuak eman, eraldatu, ez dakit, beste buelta bat eman. Egia esan nik badaukat arropa pila bat oso ondo dagoena, baina dagoeneko ez dakit ez naizerako horren identifikatua sentitzen akaso edo jantzten ez dudana. Zer egin dezaket horrekin? Bida, ziur nago guztiok daukagula. Txaketa bakero bat hor, aspaldian, anatzean gelditu dana, ez armairuko atzeko zea hortan gelditu dana eta ez gana goatzen eror daukagunik, eta gero ziur nago deno daukagula kaputxadun jertxe bat, ez dakit Euskal Herrian bizi gehalako. Hori da. Eta ura ere agian hor daukagu atzean ez dugun erabiltzen, baina bueno, kolore politikoa da, eta niri izugarri gustatzen zaizkit, eta gaina, ez da modakoa baizik, eta da zerbait da arropa bat gero modaz pasako ez dana, ez? Eta gaur proposatzea dizuedana da, txaketa bakeroarekin eta kaputxadun jertxe honekin, bien arteko konbi bat eginez, arropa berri bat sortzea, zer iruditzen. Primeran. Eta nola egin dezakegu? Printzipioz oso erraza da. Beste gauz bada josten jakitea edo ez jakitea. Baina herrian dauzkagu, auzoan dauzkagu, denda zoragarri horiek, jostun dauden dera zoragarri horiek, eta beraiek ere gure ordez egin dezakete, ez? Guk ere eman ditzakegu gure arropak denda hauetara, beste ikutxu bat emateko. Eta kasu honetan, ariketa oso erraza da. Jertxeari eta txaketa bakeroari maukak moztu, kaputxak kendu, eta bakeroarenak diren maukak jertxeari jarri, eta jertxearenak diren maukak txaketa bakeroari jarri. Eta horrela osatuko dugu arropa berri bat, nik egin dezakegu gure gustoko zerbait, ze daukagun arropa noizbait bintzat gustatu zaigu, eta nik uste osatuko dugula pieza bat berria eta oso berezia, ez? Orduan, gomendatzea dizuet, dena daukagu, ez dakit, ez, norbait etxean josten dakiena edo zuk ikasi ezakezu, zergatik ez aprobetxatu ezagun, halako ideia haueren norbaitek esateko, josten ikasiko, zergatik ez. Hori esan behar nizun, aukera ona izan daitekeela, zure gurasoek edo zure aiton amonek ere edo zuri erakusteko ez josten eta bide batez, transmisio hori aprobetxatzea, zuk zure arropak kustomizatzeko edo. Bai, eta izan dezun puntu hori oso garrantzitsua, bai janaria prestatzerakoan, bai kontserbak, alako gauzak gordetzea, hiek nire ustez altxorra dira, eta proposamen honek ekartzen badu, baten batek bere etxean, bere gurasoekin edo aiton amonekin elkarrizketa bat izan, eta beraien jakintzan, transmisioan eragiteko, orduan areta guztua egiten nahi naiz proposamena gaur hemen. Gaurko aholkua beraz, gailu elektrikoak arropa edo beste edo zerra usten bada, edo arazoren bat ematen badu, konpontzen saiatu. Hau da, zuzenean berri bat erosi ordez, berriz ere erabiltzeko moduan jar dezakegu. Hori da, hor armairuan ahaztuta dauzkagun erropa horiei beste buelta bat ematea, eta esandakoa, erabiltzen ez dugun txaketa bakero bat eukitzetik, oso boladan egon daiteken txaketa bat sortzea. Eskerrik asko Gorka, urrengoan beste aholku bat. Hori da, hemen izango naiz. Primeran, laizzer arte, agur. Bat, jo. Kaixo, Li. Kaixo, nagore, tira, goazen mamira, zer berri hon ekarri duzu gaurkoan? Gaurkoan etxeko berri bat ekarri dut. Ui, begira zerrondo, esan. Goiburua esango digizut lehenik, eukalipto landaketa murrizten ari da Gipuzkoan. Oso berri hona da hori, nagore?
Bai, Gipuzkoako Foru Aldundiak eman ditu datuak, 2022an berez, 2019an alako 3 ziren eukalipto hektareak, baina gero eta gutxiago, ari dira landatzen. 2019tik 2020ra, ia 600 hektare eukalipto, gehitu ziren Gipuzkoako basoetara, eta 2021tik 2022ra, 75 hektareako izan da hazkunde hori. Beraz, landaketa murriztu eginda, baina oraindik landatzen jarraitzen dute? Bai, hala da, izan ere interesa sortzen du bereziki industriarako duen errentagarritasunagatik, oso azkarrazten baita zuaitz hori. Oso azkarrazi bai, baina beste kalte asko ere eragiten ditu, ezta? Bai, hasteko ez da bertako espezie bat, beraz, hori ja kontuan hartu beharreko ezaugarri bat da, bestalde monolaborantza ereduan landatu hoi da, eta hori ez da onuragarria ez basoentzat bere horretan, ez da baso ekosistementzat ere, eta beste kalte bat aipatzearren, arrisku faktore ere izan daiteke adibidez suteak pizten direnean. Batira, hori entzun da gauza bakarra esan dezaket, nagore. Ea, eukalipto landaketa gehiago murrizten den, eta horren ordez, bertako espezie gehiago landatzen diren. Ea ba. Ba, iritsi gara, amaierara. Bai, eta edukien laburpenare egin beharko dugu, ezta? Bai. Tira, klima dieta zer den azaldu dugu hiztegian, erreportajean lehen sektorearen egoeraz aritu gara. Eta bi ahots ekarri ditugu. Ene Bizkaiko kide Unzalu Saltereinena eta EH kolektiboko talde eragileko Aitor Razkaraterena. Eta aholkuen atalean erabiltzen ez dugun arropari bigarren bizitza bat emateko gakoak ekarri dizkigu Gorka Egiak. Ederki, orduan kantua bakarrik geratzen zaigu. Bai, hori da. Eta zein kanturekin agertuko gara gaurkoan? Gaurkoan kolaborazio batekin. Esan ezin bihar eta bibak taldeen plegu kantuarekin. 15 egun barru elkartuko gara berriz hemen berriaren klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcastean. Kinka, haizeak adina jakiteko. Eta gogoratu, 15 hitzordua egin ahal izateko berria lagunak beharrezkoak ditugula, beraz, gustura entzuten bagaituzue arpidetu buletinera eta egin berria laguna. Eskerrik asko Oli eta eskerrik asko uinez bestaldean zaudeten guztioi ere. Eskerrik asko zuri, Nagore. Eskatu dezuna, hau botera bengoz, espero dezuna, hau botera bengoz, merezi dezuna, hau botera bengoz, esan nahi dezuna, esan nahi dezuna. Nolakoak garen itzen artean, loturak aldaude biok labarra aurrela, hori da, ontzia.